Berto Larrita Kortajarena naiz, idazlea. Zarauztarra naiz jaiotzez, baina badira 15 urteia Donostian bizi naizela. Eta oraingo honetan, udalbiltzan beka honi esker, zuian nago. Gure erronka nagusiena momentu honetan, igual gure paraje hauek mantendu ahalik eta egoera normalenean edo behar denean momentu honetan egoten dagoen moduan. Eta batez ere etxebizitzaren kontua. Hemengo bizi maila nahiko altua da eta hemengo gazteak eta behar izaten dute aldegin Gasteiza edo beste norabait etxe bila. Guretik sortuak guretzat proiektu potentea izango da, ze hemendik aterako dena, gure ipuina, gure historia, gure bizimodua beste herrialde batzuetara joango da. Udalbiltzako proiektu honekin euskarare bai erdigunea eramaten dela, jendea euskarara gerturatzeko euskal kultura bultzatzea ezinbestekoa dela. Kulturaren bidez erakartzen da jendea hizkuntza batean nire ustez. Orduan bere biziko garrantzia daukala iruditzen zait.